Arratsaldeon Oli ongi etorri. Kaixo, arratsaldeon Jaione. Ze berri? Uda berria berri neska. Baita. Uda berrian sartu gera eta bueno, gaur ekarri ditugu landare batzuk, begira ranunkulo batzuk, kalabelina batzuk, gure terrazan sartzeko. Uda berrian gaude bai, neguko landaria kendu egingo dugu, edo itxusiak daudenak kendu, eta hasiko gera ja udaberrikoak sartzen. Eta hauek lorontzitan sartzeko, lorontzi batean bakarra sartzeko meni da, bizpahiru sartzea badaude. Segun, tiesto batian, nik zer dakit, 18 zentimetroko tiesto borobil batian, bat sartuko dugu. Jardinera baldin baditugu 60 zentimetro edo, pare bat sartuko ditugu, segun nola nahi dugu. Eta tartea utzita? Bai. Hori da. Eta gero ekarri dut baitare peonia, Jaione. Peonia ezagutzen duzu? Ez asko, baina hemen ikusten dut hemen mozteko eta pixkat beste joku bat eman dezakela, ez da honek? Bai, peonia da, nik uste horrela da, lore oso berexila da. Egia da urtean zehar dakagu maiatzan eta ez gehiagi, maiatzaldian. Eta noen aipen motxeku baden oso apreziatua edo da, merkatuan. Ze joera dauke honek, asko zabaltzen da, zaintza berezirik behar du? Ez, egun erdiko eguzki batekin egila da egiten da, tamaina polita, urtiak zehar gehiago loratzen da, eta zertuko ditu metro eskasa, 80 zentimetro edo, oso polita da, eta kolore pila bat daude. Eta moztutakoan nola irauten du, uretan jarri behar da? Hori da, aste bete edo, lore moztu ezela ura jarroi batien urakin, freskoakin, aste bete gutxi gora bera. Etxe barrua apaintzeko, zora bai, eta usai goxua do. Aspirina, ureta aspirina? Ur garbila.